Alde batetik lehenengo biak teknikoagoak dira. Alde batetik jasangarritasuna. Azken urteotan jakin badakigu politikak eta legeak hortik doazela, eta orduan gure erantzuna izan behar da eraikuntza sektoreak zelan garatzen dituen ildo honek. Eta orduan uste dugu garrantzi handia dela gure papera prozesu horretan. Bigarren ildoa izango litzateke industrializazioa edo digitalizazioa. Klasterrak eta bertan dauzen enpresak jakin badakite zen motatako garapenak, teknologia garapenak egongo direzen urrengo urteetan, eta horretarako guk laguntzen dutzegu proiektua garatzen, teknologia sartzen, eta horre dira bi hildo nagusiak. Hirugarrena izango litzateke politika kontuetan guke garrantzia eukitea. Hau da, politika honen definizioan eta implementazioan eta garapenean gu garrantzitsuak izatea, etxebizitza kontuetan, azpiegitura kontuetan eta industria kontuetan bere bai. Azkeneko biak izango litzatekez komunikazioa, hau da, erakutsi zer gauzen egiten klasterrean bertan eta sektoreak eta eraikuntzak zer egiten dauen ondo, batez be. Askotan galtzen dugu hildo hori eta ez dugu egiten, eta guretzako garrantzitsua da, eta azkenekoa da bikaintasuna. Gu eredu izan behar gara gure sektorerako eta gardentasunean, bikaintasunean, berdintasunean bebai ispilu izatea. Gure eraikuntza behatokia guretzako proiektu pilotoa da, eta gure erronka izango da hurrengo urteetan erreferentziazko observatorioa edo behatokia izatea Europa mailan. Horretarako informazio iturri desberdinak gurutzatzen dugu. Alde batetik datu makroekonomikoak, beste alde batetik enpresen kontuak eta datu ekonomikoak eta beste alde batetik datu kualitatiboagoak, digitalizazio maila, jasangarritasun maila, zertifikazioak eta orduan euren artean gurutzapenak edo gurutzaketak egitea eta hortik bai enpresak eta bai administrazio publikoak erabakiak hartzea. Behintzat, azkeneko urteetan erronka handia izan da enplegua gure sektorean. Eta izango da, eraldaketa prozesu horretan, gero eta industrialagoak izateak lan behar berriak ekarriko ditu eta dakartza dagoeneko, eta hortan gube erantzuna eman behar dugu. Horretarako Building Lan plataforma daukagu, bertan lan eskariak eta lan eskaintzak jartzen dira, hartu emonean eta hortik lan aukerak garatzen dira. Zergatik gu uste dugu industrializazioak dakarrena lan aukera berriak dira eta horretarako erantzuna eman behar dugu.